Ahora, Conchi. Nontxe. Gai-zerrendako lehenengo puntua da apirilaren 29ko eta maiatzaren 13ko akten onarpena. Konforme zaite? Aho batez onartuta geratzen da. Bigarrena alkatearen jakinarazpenak. Bueno, tamalez, ointxe eta horretik plenuaren hasiera pixkate berandutzea. Jakin berri dugu aurreko aste azkenean izandako lan istripuaren ondorioz langile bergar bat hildala. Eta gure partetik eta bozeramaileekin adostuta familia, lagun eta lankideei doluminak eta babesa adieraztea. Hirugarrena, udalari egindako dohaintza baten onarpena. Bi personak, Pedro Garmendia eta Igor Garmendiak, 3 liburu dohaintzan ematen dituzte laboratorium museorako, eta proposamena da onartzea eta eskerrak ematea dohaintza horrengatik. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. Laugarrena, San Martin Agirre Plaza 2 eraikineko beoina biltokiko lokala osatzen duten 2 finken erosketa. Proposamena da 2 finkak erostea, €313.750 salerosketa eskritura firmatuko litzateke 2025ko maiatzean, eta bitartean Bergarako udalak, hau da, ekainaren 1-tik 2025ko apirilaren 30-era hileko €1.500 alokairua ordainduko luke. Jabetza erregularizatu gabe daukaten ez, momentu honetan jabe direnak, aurrikusten da, datorren urteko maiatzerako hori regularizatutango dela, hala ez balitz, udalak jarraituko do erregularizatu arte €1.500 ordaintzen, baina deskontatu ingo litzeke salerosketa presiotik. Alkateari alemana emango litzaioke beharrezkoa diren dokumentua sinatzeko, eta hori da proposamena. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da. 9 aldeko botokin, 6 aurka eta abstentzio bat. Boto azalpenik edo? Bai, atzaldeon. Gure ezoskoaren arrazoiak eman nahi nituzke. Orduan, azkenengo lurralde batzordean galdetu ginuan ea zertarako erabiliko zen alokairuan orain eta gero jabegoan hartuko den eraikin hori. Eta, erantzuna izan zen, oraindikan erabakitzeke dagoela, eta udal gobernua prezegoela gurekin gure ekarpenak jasotzeko. Ondorioz, ulertu behar dugu, eraikin hau zertarako erabiliko den ez dakizuela, edo behintzet gurekin ez dozuela konpartitu. Erakunde batek ezin du gure ustez erosi ondare bat bere beharra justifikatu barik. Gure ustez ezin da lokal baten alokairua edo erosketa pleno honetara ekarri onartzeko zertarako erabiliko den definitu gabe dagoenean. Gurekin behintzat ez dozue partekatu. Ez dakigu. Beraz, ezin dugu onartu erosketa ez baita egin azterketa sakonik jakiteko lokal honek udalak dituen beharrei erantzuten dion edo behintzat guri ezaigu horren berri emon. Gure ustez, udalaren edozein erosketa honako hauek bete behar ditu. Bat, justifikazio edo behar txosten bat, zeren beharra da ono zertarako, gero legalidade txosten bat eta txosten ekonomikoa. Beraz, gure ustez, erosketa honen inguruan edo arduragabekeria iruditzen zaigu, horrela erosketa egitea edo bestela gurekiko gardentasun falta.
nik ustot batzordian emon ziela azalpen guztiak, gainera esan gontzu eula oso argi ez eukiarren badagola behar bat udal barruan nolabait buleguak libratzeko, baita langileetatik dagola eskara bat espazio berriena, zue gainera konpartitzen zinuela esan zinuen, da nik ustot justifikazioa hor dagola. Aukera hau sortu da, eta nik ustot aukerak ezin dila galtzen laga. Bagabiz langileekin hori be adierazi kontzuen beharrak identifikatzen, da jarraitzen du irekita zuekin elkarlana itxeko. Bai, ados esaten dozunakin, Markel, batzordean bai komentau zala, baina guk ere orduan komentau ginoan, ez? Azkenian, hasiko gara ordaintzen 1.500 euro ekainaren batetik aurrera, printzipioz urte beten, eta lokala horre egongo da, ez dakigu zertarako erabiliko den. Orduan, guri etxakuna pentsatzen egokisa da, guk ez jakitea, izango zen gardentasun falta, baina zuek erosketa horren beharra definitzea ez eukitzea, porque, karo, gu ados gaude esan dozunakin espazio falta bada hola udaletxean, hori badakigu, baina ez dakiguna da, bentzet guri ezaigu hori trasladatu, da jakitzea lokal horrek betetzen daben espazio behar horrei. Edo, aztertu dan, beharrak zeintzu dien, eta ze espazio diren lokal o behar horrek betetzen dituztenak. Gu bentzet horren berri ez dakigu. Eta horraitzi da gure ezezko botoa. Nik alderantz egin nuke planteamendu ustot oso nabarmena dela espazio faltak udaletxean nabarmenak diela. Eta historikoa da, ez da azkenengo bi urtetako kontua. Lokal honek betetzen ditzen baldintzak oso estrategikoa die, eta hori be, usteot, edozeinek ikusten dabela, oso garbi ikusten dabela. Eta nik usteot ez dela inbeste lokal horrek udala dauzkan behar guztia erantzuten dutzen. Da, lokal horrek baldintzak emoten ditu udalak dauzkan beharrei modu egokixan erantzuteko, igual ez da nahi. Baina aukera bada, estrategikoa da, eta lokal hori interesgarrisa eta biharrezkoa dela ikusi da. Eta alokairuaren eta epe luzerako planteamentuaren teknikoki behola lantzen gabitz. Markelek izan duz, dozto batzordean komentu zala. Gauza bada, epe motzera, daren biharrei erantzuteko movimentu batzuk inbiako dira, azkartzea mar, eta inbertsionekin barik, eta hurrengoa izan beharko da epe luzerako planteamentu eta hori da lantzen gabitzena. Momentu baten igual, mai batzuk mobiduta, zerbitzu batzuk, edo barne mailako lanketa batzuk itxeko aukera egongo da, hurrengo hilebetetan, eta bestia da epe luziaurako lanketa. Esaten moduan, erosketa estrategikoa da, eta hori ustotuka ezina dela, kokapenagatik, barrutik eukiliken konexio aukeragatik, eta hori da balore dana, eta usteot txosten teknikoa esaten dau, ekonomikoa baldintza zan, aurtengo aurrekontuan ezeuan, eta horregatik planteau da alokairu eta ondorengo erosketa konpromiso baterako aukera, eta juridikoa idazkaritzak be ez da objezion hori jarri. Zentzu horretan oso nabarmena daudalak espazio falta daukala, eta horrek neurri baten behintzat erantzungo dotzala. Oin lantzen gabitzena da, horrako planteamendu egokixena zen izan lehiken epe motz eta ertain luzerako. Bai, espazio faltarena ez du errepikatuko, ados gaude danak. Baina, erosketa bat planteatzea, naiz da hurbilegon komunikazio euki jakitzeke zertarako erabiliko dan, guri pentsatze jakuna dala hori da, ez dakit nola definitu, baina pentsatzegoku arduragabekeri bat dala. Porque lokal mordo bat daude Bergaran utzik ere, ez? Orduan, gure ustez lehenengo inbia dana da justifikazio bat, lokal horren justifikazioa, horren beharra, gero etorriko zen, txosten, legalidade txosten bat, hori betetzen daen baldintzak, eta gero txosten ekonomikoa. Eta gu ez dugu esaten lokal horrik ez danik erosi bihar, ero ez dala ergokia. Gu ari gara esaten prozedura ez dala zuzena. Gure ustez lehenengo inbida identifikatu beharrak, espazio falta generalean gure ustez ez da definizio bat, ez da identifikazio zuzena. Ikusi biko dana da,
aurrez aztertu beharko da, lokalaren ezaugarria jakinda zertarako erabiliko dan. Ez lokala dauku eta gero, bueno, aber ze sartzen dugun. Aurrez ikusi biko da, erosi baino lehen hau, egokisa dan edo ez. Hori dago nahi duguna. Eta txostenena, ez dakit, hola dan, ez dan, baina guztiot lehenengo beharra identifikatu biko zala, gero legalidade bat, erosi leikiela eta bar, eta gero oferta edo txosten ekonomikoa. Normalian administrazioan hola egiten dira. Baina guretzat, importantea da, erosi baino lehen hau jakin hor zeingo dugun. Eta ez ja erosi dugu, eta oin ikusiko dugu aber zer egiten dugun. Ez txaku pentsatzen zuzena. Badakizu, erosketetarako esan duzu prozedura desberdinare eta ohiko prozedura, de hecho, konkurso batera irtetze izango litzake. Kasu hontan, eta arduragabekeria aipatu duzu bi aldiz, nik esango nukena arduragabekeria izango litzakela estrategikoa izan leiken lokal bat, dauzkan baldintzak eukitza udalarekin konektablia dana, erosketa horren aukera galtzea. Hori izango litzake arduragabekeria. Eta guk aukera hori eukitza eta bide tekniko guztia bermatuta justifikatzen da erosketa zuzena, bestela, ohiko prozedura baten bidez, konkurso baten bidez jonbiako litzakena, eta justo hain zuzen estrategikoa dalako kokapen, espazio eta barregatik justifikatzen da erosketa zuzen hori. Eta horregatik dinot, arduragabekeria izango litzake aukera hori galtzea. Bosgarrena, Bergarako udala udalbiltza partzuergoan sartzeko proposamena. Proposamen zehatza da partzuergoko estatutuak onartza, udalbiltza partzuergora atxikitzeko eskaera egitea, Bergarako udalaren euskara onartu ezkero udalari dagokion kuota ordaintzea, Bergarako udalaren ordezkari Kontseilu Nagusian Gorka Artola izendatzea eta erabakiaren berri udalbiltzako partzuergoari ematea. Bozkatu ingo dugu. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen da 9 aldeko botokin eta 7 aurkakoekin. Boto azalpenik? Bale. 6. Bergarako udala Oinarri elkartean bazkide bihurtzeko proposamena. Proposamena hori da, hortarako onartuko ginuzteke estatutuak eta hartuko genduke bazkide laguntzaile bezala dagokigun kuota ordaintzeko proposamena. Hori esan da, onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak? Abstentzioa, bale. 9 alde, 6 aurka eta abstentzio bat. Boto azalpenik? Bale. Hurrengo 7. puntue da, udaleko aurrekontuaren 3. eta 4. kreditu aldaketak onartu emandako dekretuen berri ematea. 3. kreditu aldaketan kreditu txertaketa bat egiten da, guztira 1.172.516 eurokoa, onartu zen apirilaren 19ko dekretu baten bitartez, eta besterik gabe zuek jakitun izateko. Eta 4. kasuntan kreditu gehiarren bitartez egiten da, 4. kreditu aldaketa, eta aldaketa da 30.000 eurokoa kultur lokalen zako. Baita, hau onartu zen dekretuz maiatzaren 7an, eta besterik gabe jakitun izateko. 8. LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunaren harira udal talde guztiak egindako adierazpena baieztatzea. Aurretik elkartu zineten udal talde denak, eta jadanik publiko egin da dago adierazpena, baina erabaki da plen hontan baieztatzea. Eta honela dio. Gaur maiatzak 17, LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunaren harira, Bergarako udalbatzak urrengo adierazpen instituzionala onartu du hau batez.
1980ko maiatzaren 17an munduko osasun erakundeak homosexualitatea ezabatu zuen buruko gaixotasunaren zerrendatik. Gertaera hori mugarri historikotzat jo dezakegu orain, eta urrats garrantzitsua da sexu orientazioa eta identitatea gure gizartean ematen den aniztasunaren parte bat dela onartzen hasteko. Duela hamarkada bat baino gehiagotik, beraz, maiatzaren 17a da LGTBI personen kontra lesbianak, gay, bisexualak, transak eta intersexualak zuzendutako gorroto eta indarkeria mota guztien aurkako nazioarteko eguna. 1980 urtetik eta gaur arte aurrera pauso ugari eman dira legeen bidez hiritar guztien berdintasuna bermatzeko. Norbanako bakoitzaren sexu orientazioa edo generoa edozein direla ere, eta gure lurraldean lege garrantzitsuak egin eta onartu dira herritar guztien eskubideak berdinak izan daitezen bermatzeko, eta LGTBI personak gainerako guztien kin parekatzeko. Gizarteak ere egin du aurrera zentzu honetan, eta gaur esan genezake gero eta espazio sozial gehiago ditugula non persona bakoitzak gure sexualitatea eta generoa bizitzeko aukera askatasun osoz bizi eta adieraz ditzakegun. Lege aldaketak eta aurrera pauso sozialak ugari izan diren arren, LGTBI persona asko eta asko dira oraindik diskriminazioari, estigmatizazioari eta indarkeria egoerei aurre egin behar dietenak. Euskal gizarteari bide luzea geratzen zaio oraindik egiazko berdintasun eraginkorra lortzeko. Gure zoritxarrerako aurreiritziek, ustez ustelek, estereotipikoek, gaitzespenak eta gorrotoak bizirik diraute oraindik hainbat sektore sozialetan. LGTBI persona asko dira oraindik ikusezintasunaren mende bizi direnak, beren sexu edo genero identitatea eskutatu beharra ikusten dutelarik, batez ere lesbianak, transexualak, adinekoak edo desgaituak badira. Eta gure hirietako espazio publikoetan ematen ari den eraso fisikoen gorakadak agerian uzten du oraindik ez garela iritsi sexu edo genero aniztasuna berdintasun egoeran eta diskriminaziorik gabe bizitzeko eta adierazteko askatasun egoerara. Homofobia, lesbofobia eta transfobiaren kontrako borroka da persona guztientzat berdintasun printzipioa, duintasuna eta giza eskubideak defendatzea. Aniztasuna da gure aberastasunik handienetako bat, eta LGTBI personen aurkako diskriminazio eta indarkeriaren kontra egingo den ahalegin bakoitza aurrera pauso bada gero eta gizarte inklusiboagoa eraikitzeko. Jarrera baztertzaileak baztertuko dituen gizartea bidezkoagoa, errespetuan eta berdintasunean oinarrituta eraikiko dena. Bergarako udalaren helburua izan da beti sexu eta genero aniztasuna aldarrikatzeko politikak garatzea, eta horretarako sortu zen Eusko Jaurlaritzaren berdindu zerbitzua. LGTBI kolektiboari eta bere inguru osoari laguntzeko, bere helburu nagusia delarik Euskal hiritargo osoaren berdintasuna bermatzea, gizabanako bakoitzaren sexu orientazioa eta generoa edozein direla ere, bai eta diskriminaziozko jarrerak ezabatuko dituen gizartea eraikitzeko oinarria finkatzea ere. Orain arte, egin duen bezala, Bergarako udalak ekinean jarraituko du persona guztien eskubideak defendatzeko eta sustatuko dituen politika publikoetan bilatuko du personak babestea eta diskriminazioaren kontrako neurriak abian jartzea. Gizartearen aniztasuna gure indarra da, bai eta defendatu eta babestu behar dugun balorea ere. Baieztatzeko aldeko botoak. Batez, baieztatuta gehatzen da. Eskaera eta galderen puntura pasa baino lehen, proposatzen zaizue bi gai aztertzea. Bata, 2022-2024 plan estrategikoaren laugarren aldaketa,
Eta bestea, udaltzaingo eredu eta suzko armen erabileraren derrigortasunaren inguruan alkateak aurkeztutako mozioa. Bi gai horiek orain aztertzaren aldeko botoak, aho batez, aztertzea erabakita, hasiko gea lehenengoarekin. Lehenengoa da, esan bezala, 2022-2024 plan estrategikoaren, dirulaguntzen plan estrategikoaren aldaketa. Iaz aldaketa onartu zanean, sartu zen puntu bat izan zen, orgasun higiezien gaineko zerga ordaintzeko dirulaguntza, deialdi publiko bidez ematen dana, eta aurreikusi zen 2023-rako. Baina 2024 ere ematen jarraitzeko asmoa dagoenez, aldaketa bakarra hori izango litzake, 24ra luzatzea. Proposamen hori onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 9 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Boto azalpenik edo. Eta bigarrena da, alkateak plenoari egin dion proposamen bat. Honela dio. Udaltzaingo eredua eta suzko armen erabileraren derrigortasunaren ingurukoa, zioa. Bergaran, beste herri askotan bezala, udaltzaingoa herritarren eskura eta zerbitzura dagoen erakundea da. Eguneroko larritasun edo beharren aurrean zerbitzu askar eraginkor eta gertukoa ematen du. Denborak aldatu dira eta zerbitzuak egokitzen joan beharra dagoela ezin daukatu. Baina udaltzaingoa, udal zerbitzua den heinean eta berau moldatzeko orduan hainbat baldintza agertu zaizkigu herri txiki edo ertainei azken urteetan. Horrek, urte askotan eman den zerbitzua arriskuan jartzen du, gertutasuna eta eraginkortasuna bera ere zalantzan jartzeraino. 15/2012 legea, ekainaren 28koa, Euskadiko segurtasun publikoaren sistema antolatzekoa eta ondorengo ekainaren 27ko 2019 Euskal Poliziaren legearen 5. aldaketak aurrez udaltzaingo ereduan eragin eta erabakitzeko eskumena mugatu dituzte eta udalen jarduteko autonomia urratzen sakondu dute. Zer esanik ez, legeari egiten zaizkion interpretazio batzuek eta hauen eskaerei jarraituz emandako ebazpen judizialek. Edo ondoren, etorri den 24/2024 dekretuak. Euskal Autonomia Erkidegoko udaltzaingoen armak beste baliabide tekniko eta defensako batzuk eta horien guztien hornidura arautzen dituenak. Azken araubide hauek, udal txiki eta ertainak gure errealitate sozial eta baliabide teknikoetara egokitzen ez diren neurriak ezartzera behartzen gaituzte udalak. Egunerokoan gure udaltzaingoaren bidez landu ahal eta nahi genituzken zerbitzuak ematera baldintzatu eta gure herritarrei eman nahiko genizkien zerbitzu batzuk ematea zailduz. Erabakia. 1. Eusko Legebiltzarrari polizia legea berrikustea eskatzea, herri txiki eta ertainen errealitate sozial eta baliabidetara egokituz eta udal autonomiaren printzipioa irmoki errespetatuz. 2. Eudeli gaur egungo legearen aplikazioak eta beronen inguruan egin diren interpretazioak tramitazioa fasean aurreikusi ez ziren udal autonomian eragin dituen mugak direla eta txostena egin eta legebiltzarreko talde politikoei helarazteko eskatzea. 3. Bergarak udalaren aurka, suzko armen erabilera eskatuz jarritako salaketaren ondorioz izandako ebazpenarekin desadostasuna adieraztea eta alkate dekretuz ezartzea erabakitako kasazio errekursoa jartzea berrestea. 4. Beronen behin betiko ebazpena etorri bitartean, auzitegiak ebatzi eta 24/2024 dekretuak ezartzen dituen betekizunen zehaztapenak lantzeko talde politikoek eta alde teknikoak osatutako batzorde berezia osatzea. 5.
hartutako erabakia Eusko Legebiltzarrari, Eudeli eta Bergarak udalean ordezkaritza sindikala duten taldei jakinaraztea. Sosara saldu nahi zu, buskatu ingo da? Barkau, akateren proposamena onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da. 9 aldeko botokin, 6 aurka eta abstentzio batekin. Boto azalpenik edo? Guk ere nahiago genuke udaltzainak suzko armak eraman beharrez izatea. Baina denborak aldatu dira eta zerbitzuak egokitzen joan beharra dagoela ezin daukatu. Kontutan hartu behar dugu guzti hau langileen ordezkaritza sindikalak egindako eskaera batetik datorrela. Langileen segurtasun baldintzei buruz ari garela. Udaltzainak lehenak heltzen dira askotan gertaera larria dauden lekuetara. Eta gutxienez, beraien segurtasuna bermatua izan behar dute. Denborak aldatu diren adibide garbi eta gertukoena, Bergarako jaietan izandako hainbat gertaera dauzkagu. Herri segurtasunez arduratzen diren langileak beharrezkoa diren bitarteko guztia behar dituzte beraien eta herritarren segurtasuna bermatzeko. Gu prest gaude, Jaurlaritzak emandako dekretuak ezartzen dituen betekizunen zehaztapenak lantzeko eta talde politikoek eta udaltzainen buruek osatutako batzorde berezian lan egiteko. Hori izango zen bota azalpena. En un principio no quería entrar en debate, pero dándole una vuelta, desde luego nosotros participaremos en el grupo que se haga para trabajar esta cuestión. Bargato. Las baterías ya se me están quedando en rojo. Que participaremos en el grupo que se componga para esta cuestión. Y yo sí que quisiera, porque creo que parte de esta cuestión viene de una, no sé si de un malentendido o un desenfoque de la cuestión, y sí que me gustaría dejar aquí mi opinión al respecto. Un arma jamás va a ser un equipo de protección, jamás. Un equipo de protección podrá ser, por ejemplo, un chaleco antibalas, pero una herramienta que pueda generar un daño a terceras personas. Entonces yo creo que quien ha metido esta demanda posiblemente hace una reflexión un poco retorcida de la cuestión. Yo me he abstenido porque luego es verdad que en la serie, dentro de la moción, hay otras cuestiones que yo creo que pues no estoy de acuerdo o que habría que debatirlas, pero desde luego sí que quisiera dejar en claro la cuestión de fondo. O sea, mal vamos si para protegernos necesitamos un arma de fuego, nada más. Bueno, beste bari, nik uste dut, eta nabarmen, alkate moduan planteo neban bozeramaile batzordea mozinu hau, uste dut nabarmena dela herrixetan eta herri txikita ertainetan gai honek sensibilitate bat sortzen da bela, eta kolore politiko desberdinetako herrixetan sortu izan dago, eta de hecho, kasu honetan udal bat osatzen duen 3 kolore politikotako herrixak gobernatzen zeben herrixetan, antzerako salaketak udalaren kontra egon, 3 epaite izetara jun, eta 3 eukideu kontrako epaixa. Albertokin oso ados, inoiz ezin da arma bat segurtasuna bermatzeko erramintza bat izan, beste modu batzu bila ditugu, eta gainera Mikeleke mai gainean jartzen ziona kuestionauta, zalantzan jartzen dot, eta de hecho udalaren defentsan beharrase jarri izan dugu, halako erramintza bat dotatziak, segurtasuna areagotu baino kaltetu ez da beneitzen. Dudabarik herritxarrekiko gertutasunian eta eragin negatiboa daukala, uste nahiko argi ikusiko inukela danok, eta horrek suposatzen daben eta gure udaltzainguak herritxarrekiko daukan harreman gertukoak daukan balioa mai gainean jarritza mozino hau proposo ginuan. Edozen modutan ikusiko dugu, badakigu parlamentuetan talde politiko desberdinak, postura desberdinak mantendu dituela, eta bere bidea eukiko dugu, zuztu durrengo hilebetetan kanden eukiko dugun gai badala. Edozen modutan esan dako moduan importante pentsatzen pleno hontan gaixa mai gainean jartzea, eta eskerrik asko danoi bakoitza bere postura adieraztea. Azkena, eskaera eta galderak. Beste barik, bukatutzat emongo dugu plenua. Mila esker.